Munduko komunitate guztiek daukate euren hizkuntzan bizitzeko eskubidea. Baita euskaldunon hizkuntza komunitateak ere. Horretarako beste baliabide eta baldintza eta tresnen artean ezinbestekoa da informazioa euskaraz jaso eta eman ahal izatea. Gure betaurrekoetatik, gure begietatik munduari informazioa eman, mundua kontatu eta gure mundua ere ezagutzera emateko aukera izatea. Eta hori da, hain zuzen ere berriak eskaintzen diguna. Orduan, ezinbestekoa da berria gure egunerokoan euskaraz bizi ahal izateko eta horrela geroa gugan eta gu guztiongan dagoenez berria lagun egitea.